Berriz, harri erreka, uraren indarra. Harri errekaren adurpean egingo dugu gaurko ibilaldia. Eta hemen izan diran ola, errota eta makinetxeen barri izango dugu. Urigunetik baztertuta dagozan Sarria eta Heitua auzoetatik igaroko gara. Ursulon hasi eta Errekea San Pedro Txiki ermitearen ondoan Abadiñoko lurretan sartu arte. Hortxe amaituko da gure ibilaldia. Errekearen ibilbidean ikusiko doguzan Ursalto, Ubide, Presa, Zubi, Antepara, Errota eta makinetxe ugariek erakusten deuskue berriztarrek antzinatik ondo baino hobeto jakin izan dabela uraren indarra lan desbardinetarako erabilten. Ursulon hasiko dugu ibilbidea. Hemendik beherantza, kilometro bateko luzeran, urak hodi zabal batetik egingo dau bidea, harik eta Patalako zentralera heldu arte. Bidean topoko dugun konportak adierazten deusku Patalara heltzen gagozala. Harri errekan egin ziran 10 zentral hidroelektrikoetatik handiena da, eta gaur egun martxan jarraitzen dauan bakarra. Bidean, Bolungarai, Ubilla eta Ubillaganekoa baserri ederrak topoko duguz, elkarren ondoan, hurrenez hurren. Hurrengo geldiunea Errotatxu izango da. Bidegurutzearen alboan ageri dira errotea izandakoaren aztarnak. Bertotik ikusten dugu izen bereko makinetxea. Aurrera eginda, bidearen ezkerraldean, Errotabarri daukagu. Hemen be, aspaldiko urteetan artorik edo garirik gehiago ez dan arren, ezagun ditu etxeak errotearen ezaugarriak. Boluntzarrerantz joko dugu orain. Hemen errotea hegoan. Horixe da hain zuzen be bolu hitzaren esangurea. Inguruan ditu Boluntzarburu, Bolunbarri eta Bolunbarriburu. Apurka-apurka, txiri-txiri, Sarriako eskolara helduko gara, inguruko neskamutilak batzeko lekua. Ezkerretara, Ugarte errota dago. Trangu bi eginda, Gangoitiena bekoa eta erroteta dagoz. Eraikuntza honetan, errotea, olea, paper fabrikea eta makinetxe hidraulikoa egon izan dira. Zalantza barik, sasoian sasoikora egokitzeko gaitasun itzela izan dabe hemengo jaubeek. Etxearen atzekaldetik doan bidezidorretik egingo dugu Olazarrerantz. Presearen ondotik pasau eta bapatean 18. mendeko harrizko zubia ikusiko dugu. Hemendik aurrera, ganaduei jaten emoteko dagozan arto zolotzarrek iragarten deuskue, Aiarbi abeletxera heltzen gagozala. Aldaz beheran, Olazargo burdinolaren aztarnak ikusiko ditugu. Ondoan, ezkerretara, errekearen beste kaldean, Errotazar baserria dago, eta bidean 3-4 pausu aurrera eginda Olazar makinetxea. Errekearen paretik aurrera eginda, Olabarri topauko dugu hurrengo. Hemen be, orduko olearen horma baino ez dagoz. Gerora, burdinolearen anteparea aprobetxauta, makinetxea egin eben. Azken geralekua Anporta errotan daukagu. Hauxe da, ibilbidetik martxan dagoan errota bakarra. Anporta baserri aurretik urteten dau San Pedro Txikira doan bidezidorrak. Hortixik joan eta aitearen baten ermitan izango gara. Ursulon hasi eta San Pedro Txikin amaitu. Harri errekari jarraituz goitik beherako bidea egin dugu. Inguru honetako herritarrentzat uraren indarrak ekarri zituan onurak eta probetxuak ikusi ditugu. Oiartzun zaharreko bazter honetan, orduko garaiak gaurkoa baino hobeak ete ziran ba.